orain arte daramagu ja 8 hilabete, hilabetero osasun zentrotan eta ospitaletan konzentrazioak egiten, manifesto bat egin genuen, eta gaur hemen egin duguna da osasun zentroko osasun langile guztiok elkartu gara adierazteko, esateko nahikoa dela, osea, zuetena orain eta betirako, ayuda humanitaria lehen bailen sartzea Gazako zerrendan, Estatu Espainola espainiarrari sanzioak jartzea Israeli eta Israelekin etetzea edo zein harremana bai komertziala, bai militarra edo bai diplomatika presionatzeko Israel normativa internazionala betetzeko. Gertatzen ari dena inoiz ez da gertatu, nola sistematikoki bombardeatzen dute ospitalak, nola hartzen dute atxilotuta, nola hiltzen dute ospitalak, da, osea, inoiz ez da gertatu, eta oso larria da, Palestinako herria, herriari min handiago egitekoa da, delako. Fuerte aplauso para todos los compañeros y compañeras que lo que han hecho ha sido simular la crueldad, la tortura que a diario están sufriendo los y las palestinas. Muchas gracias a todos y a todas.